Guk azkenean hasi egin dugu bisita Orklirekin, eta etorri gara Goierriko enpresarik garrantzitsuenetako bat, esango nuke baita ere Gipuzkoako importantenetako bat, ez? Eta entzuna zen enpresa, baina gero oso diferentea da ikustea barrutik, nola funtzionatzen duen, eta benetan punta-puntako industria nola daukagun hemen bertan Goierrin, ez? Eta aldoratik bintzet guk hori da nahi duguna, orain nahi izan dugu, eta hemendik aurrera nahi dugu baita ere, eduki harreman zuzena Gipuzkoako enpresarekin. Eta bai gure mailan ez lurralde ikuspegitik eta baita ere herrian ikuspegitik. Horrezentzako baita ere enpresa horrek izugarrizko garrantzia dauka, lanpostu sortzen dituelako, berrikuntza ekartzen duelako, geroz eta bereztasun gehiago sortzen duelako lurraldearentzako. Eta azkenean guk uste dugu hemendik aurrera hurrengo urteetarako eredua hau dela, ez? Industriagintza oso aurreratu bat, lanerako kultura bat eta etengabeko berrikuntza. Guk hemen Orklin ikusi duguna hori izan da, harrigarria iruditzen zaigu nola daukaten etengabeko berrikuntzaren inguruko txipa edo vektorea jarrita martxan. Nik uste dut hori dela pixka bat lurraldeak behar duena, prozesu guzti horri laguntza eskaini behar zaio, eta hori eskaini behar dugu guztiok, herritarrek eta baita ere erakunde publikoek. Eta gustu duguna azkenean da, Gipuzkoan azken 4 urte hauetan hori ez dela horrela izan, enpresarekin harremana lotu beharrean egin dela eten, pixkanaka, hor aurritzu batzu daudela Gipuzkoako enpresarekin eta guk hori genditu barra daukagu. Ezinbestekoa dugu, bai enpresa arduradunekin, baita ere langileekin harremana estutu eta apustuak elkarrekin egin. Kasu honetan, bereziki gainera, Orkli kooperatiba da, eta orduan kooperatiba ereduak daukan garrantzia ez bakarrik Arrasateko Debagoienako bailaran, baizik baita ere Goierrin, ez? Hemen kooperatiba oso garrantzitsua dauzkagu, eta azkenean kooperatiba daukaten funtzio soziala ulertzen dugu eta oso intuitiboki ikusten da, hemen dauden langile dauketelako konpromiso hori bere enpresarekin izugarria, eredu hori landu barra daukagu baita ere gainontzeko enpresa guztietan, baina garbi dagoena da, hemen ikusten dela enpresak ze funtzio sozial daukan gure gizartean. Hori landu barra daukagu, kooperatibei babesa eman behar zaie, euren lanarekin jarraitu dezaten, eta azkenean, ikusten dut azkenean Goierrin industria osoari eman behar digula auspoa, ikusten dugulako Goierri dela Gipuzkoaren bailara industrianetanetako bat, eta etorkizunari begira hori delako gure arima, gure ekonomiaren muina hori da, eta hori momentuetan izanek ere etorkizunean gehiago izan beharra dauka. Ondo.